Hombre, hori da, bere zila dare bai, zera, zuen taldia, da, bueno, eldu, dana emakumia zeate, ez da? Hoi da. Batzuk bai. Elduak, okestiek esain elduak. Ni naiz media geisteuna. Media geisteuna, ez da? Bai, bai. Baina, da bere zila, zeatik etziate, gaztetatikan, umetatikan musika munduan ibilizaten horiek, ez da? Ez, bua, ziginan danak hori. Begoi tamar urte inguru genituela. Eta, gaina, nola, nola. Hoi, astezea pixka bat, ba, zure seme alabak juten diala musika eskolara. Bai. Eta zugutezea beraiekin, txikitatik. Eta poliki-poliki ja koizkoizten azten dia, eta ja zure libre gozaude. Eta bueno, planteatzen zea, er? Mundu, bueno, musika mundua gustatzen bazaizu. Segunda juventu esateana, segunda juventu, horren bila, tercera. Eta bueno, baola ziginan, poliki-poliki, eta bueno. Eta gaur egun Ludipe taldean. Ludipe taldean. Oida. Nola okurritu zuen egia esan zuen artean aibili zinaten, baina nola izan zen lehen da biziko urratu hori izan zen talde bat sortuko eta. Ba, bueno, nola izan zen hori? Ba pixka, klaro, musika eskolan ezin dezu nahi dezu nahi egin. Osea, klaro, eske hoi... Obligazio bat ez izan zen. Beste eskola bat da, orduan esatizue ze kantuk, nola, ze jendeakin. Eta gu nahi genuen gure kabuz. Zuen rolloa ibili. Bai. Gure gustoko kantak eta gure moduan. Independentzia zauta. Oi da. Independentzia zauta. Ai, ama. Ona. Zer topatuko deu Dudik pe ikusten deu nian, holtza baten gainean? Bueno, denetatik anjotze deu. Bai, Metallica bat etikan astegea, euskal kantak, ba, ez dakit, denetik, turkoare bai, italianoa, katalana, inglesa, oza, azkenen, zeak guztik, modalitate guzti. Bale, bertxioa jotituzu, ez zuen abesti propioa gazi diaia dantzan, edo oendik ez. Bertxioak. Torriko dia, ez da? Torriko bueno, dia. Bate daki. Bate daki. Bai, bai.